Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñe Larrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteruak eta beste flipau batzuk. Tak. Zati da gaurko gau baltza, bereziki, ez? Gau dana baldin badia baltzak. Galdera filosofikoa, Izar, zu filosofo eza erantzun. Beste modu bat... Filosofikoa baino meteorologikoa edo geologikoa edo, ez da? Ja, ez da gili. Bueno, beste modu batea planteauta. Zati da gaur baltza, gaur egun ja gauak espadia baltzak. Zati, iluminazio... Hori zen manun. Ja, bai ez? Depende non zauden. Ja. Hemen gaua denean beste baiten argia da, ez? Bai. Kutsadura luminikoa. Bai. Bai, jentiak igual esan dago euri eguntxu baten, egun euritxu baten, ez da, gaur ez dago duzke, ez, hostiaz. Eta lainuan atzian, beste kaldean ze dago. Beti dago duzke. Ez? Pentsatu ematen du, Hoi izan da aportazioa. Gau baltzari. Gaur baltzari. Zu zara Halloween zalea. Beltzez, jantzita torritare. Arimen gaua dalako, ez? Da gau baltza. Arimak. Arima, zer dira? Nik ez dakit arimaiak. Hori kaldetu deskartezari. Osa, aparte Jebilorroen hitz mitiko bat, ez? Bai. Ez dira arimazaleak? Jebilorroak, platonikoak, kristauak, musulmanak eta ez dakit, seguramente. Ja, hori ez dakit. Ez da kontrolatzen tema hori. Zu, bakotzue? Arima? Arimarik? Bai. Ostra. Nik uste dut redukzionismoa, biologia. Biologia. Gizarte zientifiko zientziazale hontan, pues esan barko du bazetz, ez? Aldozu esan baiet. Esan den aldez, baina aberia gero hori esaten dut baietz, eta bukatzen dut zeruari begira txentraien bila. Eta ez da kagorik orain lurra laua, eta fumigatzen gaituzte, eta baina harimetan sinesten azten banaiz. Ja. Baina horrekin lotuta, fenomeno paranormalak euki izan dituzue, edo bizi izan dituzue. Ni justo onjala gutxi. Bai? Baina gero gunean nahi patu. Gero, bale. Olimpiadak ikusi nitu horrenak. Bai? Eta ze olimpiada? Fenomeno paranormalen... Ez, olimpiada para... Esan zeuden, Bai. Ia ikusi ditugun. Bitxia da, zebetik gehienetan gauez gertatzen dira, ez? Mitiko, estralurtarrak lurra etortzen diren beti estatu batutan lurra hartzen dutela. Fenomeno paranormala beti gau, ez? Nik ez dakit izango dira gau pasero, edo... Ez da nian ezer ikusten, ez? Baina, baduz fenomeno paranormalazuk ez gau ez, adibidez, sinkronizidadiak. Sinkronizidadiak dira, emuten da baina kasualidadia, baina aldo zula dudau kasualidadia izan da. Hoize, tema horize. Kausalitatea? Gauzak koinzidentzia oso hundixa bezala, oso improbablia bezala. Ja. Osa, Julian Jantzik bost programa eta ben izatea, eta... Hori... Hori ya... Ez dakit. Ni Julian Jantzi ez dut kontrolatzen. Ez? Ja. Normalian, zera esan duzu, sinkronizitateen atzean beti dago kausalitate bat edo probabilitate bat, Ez, igual, ez duzu, zoiaz venidorrera, eta juntaik ezara zure premiakin, da, ostra, zelago kasualidadea, eta, igual ez hainbeste, oinati erdi doia venidorrera, eta zezara erakatzen, eta... Palentziako hor herri txiki nimino hortara fateko probabilidade gutxi dauz, ez? Venidorrea geixo dauz. Ja, hori... Zure premiakin juntaiteko, bebai, ez? Bai. Orduan deno gara pizkat paranormala, porque oso berdin darze herritan jaiozaren,
herri guztietako jendeak esaten du, berdin da noa oporretan, nire herriko norbait topatuko dudala. Seguro zuek oinatiz esan duzuela hori askotan. Flipas. Ni aurreko baten ibilintzen Donostiatik pasieran Donostiako batekin, eta nine bilen peinana saludatzen, eta bea ez. Eta urrengo astebuka era Bilbora farintzen, eta nebilen peinana saludatzen, peinana da igual kaletik. Ordu betean, bost saludo. Bost. Ondo, botaz beste handia da. Botaz beste altua. Botaz besteko altua. Incluso gehiago. Esen manifa baten izango. Ez, normal. Arratzalde euritxu normal bat, Bilbon. Ja. Eta bea Bilbon bizi, eta... Azu, hombre, Mikel, gerte. Hombre, berando bikoa, ez? Ez. Baina, peña, herriko peña, o jo que se, etzan herriko, baina zagutzen nuen, ez dut. Hori, ustut kontauta da kotela, baina igual da baspaldi kontau ban eben. Oñatiko bateri pasausakon, Parisen zeuala, derrepende kriston zaparradia zizan, eta fanzan aterpe batera, hola, portaltxo batera, edo hola. Eta betan ninen topo Ruper Ordorikakin. Hori kontautako zu, bai. Non topau zuen? Portal baten, euri iso da zizan, eta Ruper Ordorikabe, euritxik eskapaiten edo portal baten sartu zen, edo la aterpetxon baten, eta horri ninen topo behakin. Ostra, Ruperi etxeko guztako, igual eurixa. Ja, igual, ez. Eta beraren gana gehiagi urbildu zen, fizikoki. Ez dakit, ahi, zizan zero. Ez dakit, behin famoso bat, ez? Jo, hori kantu bateako kontzeptu interesanti, izaleke. Bueno, ez dakit, nik kantuak ez ditut egiten. Nik arrokoan izan un famoso bat nire horren. Zein? Ze eskalatan, famosoa... Eskala oso makro. Oso ondo atorkia, beri asmatzen zuen. Makro, supermakro. Supermakro, bueno, bai. Vale, baina baina esan seksiua. Seksiua makroa. Eta lurraldea. Hori da dimentsioa. Dimentsioa era... Baina esan ze lerro famoseo, ez da beren aktore bat, kirolari bat, edo... Politika. Euskalduna? Bai. Errejon. Euskalduna. Vale. Baina Euskalduna baldin ba, ez da makro, da... Baina, bueno, bere arloa makroa zen. Otegi. Ez, urkullo. Gauza handiagoak egiten... Handiagoak? Pasatu duana bizitza puta osoa. Txetia egiten? Bat ibidez. Sustatzen. Oso ondo, izar. Hortuzar? Baina benetan, arpeia ematen hortuzar, bueno. Ia, hor dago, Bai, horregon tipa bat... Margaret Thatcher, Euskal Herrian. Txon. Baina Euskaldunetan. Bai, baki zen jan. Ez dakit izena baina baki, Rubixat. Bai. Orain ja... Hildo eta behatzi urte hola. Bai, ja bihali utela, bueno, bihali utela, Bai. Lehen hitz egiten zuena irratzaio tonta. Seguro, eta lehen ETB-ren ez izena zan bere izena. Bai. Telebista. Telebista. Bai, ni bak izen den. Gainera bere bizena da, eraikuntza batekin lotuta. Ez? Eraikuntza batekin. Hemen lau daude gure inguruan. Eskola. Joder. Eskola? Eroski. Pareta. Eroski. Oso, nila irabaziot, Bueno... Pareta. Nila bak izin den. Pareta. Ez dakit. Esan zak? Ez dakit. Ja, karo. Horma, pareta. Baina beste eskuntza bate. Baina izena esan bidari gorez, nik aia urpegia bakit. Esan gotzuta urpegia. Venga, esan. Bibegi. Zur bat. Hau bat, bai. Ez que ez da egit, sin más, bai. Tipa hori, tío, mítica tipa. Mítica. Tapia telebista. Tapia telebista. Miren Tapia. Miren. Ez? Miren Azkarate. Bai, igual de... Arantxa. Joder. Arantxa ze? Arantxa, Tapia. Arantxa? Esto sona jo. Ez da dire? A ver, orpegia, baina. Arantxa zer? Arantxa Tapia, dakola izena. Gure Tapia. Asi da, badiu ze pentsagotan Nuria López de Gereño. Bai, Euskal Herria Zumaian bizi da. Bi fitxaje bi dazkau. Bixak, Zumai gitarrak? Ez bataz bestia, baina ni bezala. Hostia. Ze dauka Asier Lópezek, Nuria López de Gereño, eta... Hori da, herri bat, komunian. Eta gorrotoa, segurazki, elkarrekiko. Bai? Bueno, hori... Eure zurekiko, bebai? Bestoki izen beteraino, Nuria ez dut uste. Eta eure bakisei zuzein zaren? Eure bakisei zuzein zaren? Ez dut uste.
berak... Ez dakit nin neu ere askotan... Ja, zeintzaren, ja. Igual terapia familiako zinen. Bueno, arrokan egon nintzen, pentsatzen berarekin, 10 urte barru, Zumaia nolango dan, euskararen ikuspegitik. Zabitu zekarpen... Engo zituen, esango zuen, bengo dugu hemen, 5 karrietako autopista, Zumaia erditik, euskera pasada din, ez? Gurazki alako gauza bat proposatu zunez nien kasurekin. Itzaldi bat anontzan behana? Egiten dien gauza hauek. Euskara nola nahi dugun salbatu hemendik eta ez dakizen denbora eta gartze dituzu hor jende ezberdina eta alako. Eta, bueno, kanapeak eta hori, ondo gonzan. Hombre, berez, euskara desagertuko da. Igual hemendik 1.000 milioi urtetara, baina... Denbora kontua da, euskara desagertzia. 1.000 urtetara desagertzia. Denbora kontua da. Hostia, bastante optimistia. Orduan lehenago gu, desagertuko gara eta gero euskara. Bueno, gongo da, ostraka. Ostroka. Iruña Beleian daudenak. Bakarrik hor daudenak, kera. Alakoren bageratuko da, 2.000 milioi urte barro. Hemendik 1.000 milioi urtetara euskara biziri baldin badau, eske ya ez da euskara izango ni de palo. Ja. Ya ez da euskara izango. Atzeko aldin bada potro, ez proto. Proto, gero, post euskara. Euskara ematen du, ez? Otegiren ondorengo... Ezango ja kodigo batzuk, hola, ez tegit, numerikoak edo. Bakitu aztian izan dozt 11 urteko mutiko batek, 11 urtekoak. Ez 11 asko direlako. Ez hori, 11 zehazki. Eske oingo generazioak ya ez dugu iken euskeraz. Tanien bran, ez izuzea oingo generazioa. Osea, bera ja gaindituta bere lanaldia, ez? Bea baino, txikina dan jendiai buruz. 5 urtekoak hartu zu referentzia mura, ez da. Bueno, bakoitza bilatzen du beraren bat, sar sentitzeko, ez? Beste baino gehiago... Bueno, ardura hori nabari zen. Ez da, zentzea txarra, ez da gizu. Seinale txarra. Ardura pixkat badakoi. 11 urtekin euskararen bizirapenarekin kezkauta aldin badago, nik eskatuko nintzake, baina beragatik, Dios, ardurakin bizitzea hizkuntza mekau, nahiko alandakau. Ja, da pixkat hau, zela da, ekologista hau, neskatila hau, Zumber. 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 ACDC bezala, ez? Hori da, bai, ekaitza da, hori. Greta ekaitz, hori baina euskera mutikoat euskera. Betiko, begira da horrekin hor dakala, ez? Beti... Oen Alemanian pertsona non grata, haizen datu dute, lehen puta gamo esan, zagoen ja ez? Zer dela eta? Sionistak eta palestinaren artean aukeratu dolako alde txarra. Eta Alemanian nola bakizu. Hortako iragana dakoi, ez? Alemanian. Zer dela? Nazional sozialistak eta... Bueno, esateko era bada. Osa horrek pixatu ginen dago iragana horrek, ez? Bai. Ja. Batzuen gan gehiago, bai. Ja, buah. Eta, bueno, pues hor. Ja, oza, bueno, batzuk biktimistan egiten, hor, Israelen, eta beste batzuk hor erortzen dira, roi hortan, bueno, hor... Ja, eske, hori, alemana baldin bazara, eta zaten mozu, zeo zer gauza txarra judu bateri buruz. Ja, eski. Eza, bai, ez? Ja. Eta ekuazio bat, bezala jendo jendiak pan, A gehi B, C, eta ja, nazixasa. Ja, eta sionismoari buruz zaten mozu? Ez da la kategoria berdina? Hori movida handia da saltzeko. Zepara judua. Juda ona la txarra. Aukeratu. Venga, ja, eta askar. Tita. Ja. Oste, historia zei ganela galgo zean egon gara grabatzen hau baino hobea den podcast bakarra. Bai, entzuntakot. Entzuntakot, ez da hobea, baina entzuntakot. Eta... datu bat eman duena, proto-historia zara ginela. Jakin dutela bandela gutxi, lehendabiziko arrai egozia, edo lehendabiziko aldiz dakigula, noiz egozi zuten lehendabiziko arraia, beti izan da. Bandela zazpirion talero 20.000 urte. Vale. Eta jakin dute, hartzan esmaltea, ez dakize, hostia, berotasun egokia eginez gero, ez zutela ezik eta ondo jarri zuten parrillan. Eta orduan, esmaltea aldatzen zaio horrengatik, eta 800.000 urte pasata, pues hemengo artista batek jakin izan du, gara hartan, zea faldu zuten. Hostia. Joder. Bakarrik agina aztertuta? Esmaltea aztertuta? Bai, arrainan, hortzen, esmaltea.
Eta esatezu... Arrainena ez, pertsonera izango. Ari gara genozidio bat egiten alde batean. Ez arrainaren, Arrainena, bale. Arrainena, bai, arrainena. Eta gero, bueno, kapaz berdinetan, arrai mota berdina zeudelako, pues, jasen ohitura. Ja. Baina, bitxia, Osea, mundu ordia edo gehiengoa, pobrezia bizi den garai hauetan, gu gai gara, oen dela 800.000 urte, pues batzuk zea faldu zuten, eta nola azukalda zuten, janaia prestatu, barkatu. Hori gara gure espezia. Jode, oso espezie kuriosoa gara. Ezta? Nei gaur esan denoztan ume batek gu ez gaela animalixak. Be hasta la animalixa. Ni ere ez animalixa! Zu gehiago. Baina orduan ez pasa animalixa zesara. Osa, ni persona bat! Ni ere ez animalixa. Kaka egin duzu, ez da? Hostia, bale. Ostras, oso espezista, Ez da, gehi, igual gaur egun joera bai jain divini zaikia pertsonia. Nola? Antropozentrekoa... Geixo gauzela divinitate digertu animalitasunetik. Jainkotu gure burua. Horre, kritika hori egin da, sexologiatik kritika hori egin da. Sexologian egin da apologia animalia gela. Torduan gure animalitasuna eta gauza horrek, ez? Baina gaur egun, gure kulturan, Gure kulturan? Hortik, ies egingo bagenu bezala, animalitasunetik, eta... Koska bat gora gaudela. Bai, divinitate digertu, egongo bagina bezala. Bai, Baina baginan apologia egiten dute, sexologiatik, esaten ez, osea, bagina, osea, animalitasuna, orduan gureko usaina eta fluxuak eta hola gauzak esan dute. Hori esan dute, nik ez dakit, usainan kontua eta fluxuan kontua, nik ez dakit. Nik hori ez dakit, ez putin ikusi. Ja, nik kostatzen zait. Gizaki batzu ira jarri eta jainkoa direla pentsatzea, hori bai onartzen dut. Ja. Kostatzen da ez? Etzan egon jota guapo animale batzuk kultura gaitasuna garatzea. Bai. Imagina, jo que se... Bueno, haien eran... Bai, kultura... Baina ja gure nivelian, zabitzatean, en plan, igual hizkuntza simboliko... gurekin aldera duta. Bai, osea, en plan, gaur harimen gaua, eta delfin bat horre izala batekin. Ja. Baina orduan egongo zen, kriston zapalkuntzak egongo zian, Bestela ez duz, baina orduan egongo zian. Seguro, bueno, 300 urtez esklabizauta izango genitu euskela, eta gero ja, hasiko ginen esaten, bueno, a ver, haiek ere, badira nor... Edo beste 200 urte, edo 500, esaten dute, etorkizun kakotxartean hobea baldin badago, kakotxa barik, ez da, bastante, behituko dagoea gure gizartea, esango dagoe, ostras, honik animalexak jota maltrata bitxen eben, jaten deben hor, rasako, ez da kize, esplota, bestia, bai. Eta, guk alduna gaur egun pentsau, holokaustotik edo esklabutzatik edo olako gauzengatik, guazela bizitzen jendia hain lasai, ez? Euren egunerokotasunean olako sarrazkixak pesekezen bitartean. Etorkizunekoak esango guregatik, ostras, honek tan pitxi bizizian, eta bitartean txerrixak eta hor makrogranjatan, eta... Ez que, etorkizuna zela oso anitza danetik esango. Askotariko da, ez? Claro. Espazio temporalki, hemendik 1 urtetara, hemendik 500 urtetara, hemendik 1000 urtetara. Etorkizun asko do. Ez da tendentzia bat, bizitzaren aldeko tendentzia bat politiko. Bizitzaren aldekoa, nahiko bizitzaren aldekoa nahi. Principios. Ez denena, Batzuna bakarrik, ez? Batzuna gehiago. Beste batzuna... Hierarkizautako zu, ez? Pertsonak. Ez pertsona, beraien eskubidea, bizitzeko eskubidea... Bai, pertsona bezala ez dakatara, zorik. Bizitzeko eskubideare dagokionez, batzutan zalantzan jartzen den, ez da gero, kesalia naiz, talkar bizitzaren aldekoa. Saio hau bezala. Gure oinarritan egatzi da, gola. Bat, hiltzen bada didez... Bada, intransitiboan, hor guk ezin dugu zer egin. Hori da. Bakarrik aldugu... Hori jaingoikoa bakarrik. Edo negar edo ospatu, adibidez. Bueno, bi aukera, gehiago daude, baina. Segun zein hiltzen den... Bai. Bueno, ospakizuna, karo, zenbait kulturatan ospatu egiten da, bai, ez? Bizitza eta eriotzaren arteko, ez? Osa, beste pausu bat da, bizitzana. Ja. Orduan, Carrero Blanco, eta hori... Bueno, hemengo kulturan izan da, ez? Franco hilzanian, oinatin jendeak kale hortu izan txampainakin, oinatin da Espainia restatua zuan. Hori ez da, humanista batek hori ez da binu ziren, Igual bai, Bai? Igual, zehazki humanista da alako. Bai? Ohar bat entzulerentzat, jabetu bedi, bere horri,
adibideak hartu ditua frankismoarenak. Bas pare, ez da? Bai. Nik ez dut. Ondo. Netanyahu. Bueno, Zuak ez zuen peina hauela Israeleko peina guri entzuten, ez? Bai. Hombre, Pilar Rahola eta jende hau. ez daki, baina hoi hola da, Osa, kontu zezean dozuen. Ja. Baten bat agertu izan da, ez? Euskera sola zionismoa defenditzen TV-en nola, neko frikia. Osa, jende normala, uste ez dela... Hemen ez? Euskeraz nik ez dut harrapatu. Tipo erdizka, hemengo estiloan, bueno, batzuk txarra dira, besteak ere bai, orduan, pues, saetu behar dena da, denok ados... Eta beste batu, muerte alde. Nik egonez itzaldian, a muerte jamasen alde. Bai, nik hori rentzen ditut. Ez Palestina, jamaz. Jamaz. Singuar, Gudari, Hassan Nasrallah, Gugan Bego, estilo hori, ez? Ez dakit. Bai. Gugan Bego, nik hori jazte bizetan. Euskeria da. Gugan Bego. Goian, gainera, hain religiosa zen pertsona bati gora bialtzen baduzu, agian topatzen da okerreko jaingoikoarekin. Eta Hizbulako peña neko bat aukeratuta akate. Ez da talde bat, ez? Zein? Gugan Bego. Izalik, Gugan Bego irratzaile batero du izen oso guapoa da. Ne ustez, programa honen izena, titulua Gugan Bego, berko lukela. Ne ustez, bai. Iztoztazu estrofa kantatzen justo apelo datorrela. Apelo? Bai, ileki datorrela. Euskararen antzurua ez da gauza segurua. Askoz ez hobekiago dabil munduan judua. Judua. Eta bertsoa? Izara, la puta cara bara inoztasun. Bai. Osa, justifikau. Testualki, Osa, baina, Osa, errespeto minimoa. Hori, jaun hartzea indadako zu? Ez? Zer da antzurua? Hori Mikel Laboa, Mikel Laboa. Vale. Nik ez da izan antzurua. Mikel Laboa kantaen dauen hitzen erbixek. Mikelek, nizi hor nao, ez ekila. Ez? Ez ekin. Ja. Bai, Mikel Laboa ulertzia ez da zamurra, Ez, baina, bueno. Baina horrek aspaldiko euskerian, eta igual beste leku hartutakoa, mendebaldeko euskeria, ez ekialdekoa. Ekitxo. Ez ekialdekoa, iparaldekoa ez. Beste aldea, buelta manda. Lekitxo zatik, lekitxo... Lekitxokoak, zekan disko bat, ez? Bale. Bai, lekeitixuak, ozian bere garrasi horreik, ez? Bai, hori. Hori bakizue, nea mama eta jeitxa fanzian, berreta mapikuan, 70 pikuan, bidanira, Mikel Laboa entzutera. Bidanira nio jontzian, Borezia, mama bertakoa esan. Bale, orduan. Zaten non ba. Eta... Mikel Laboa zizan kantuan lekeitixo honekin, ai, eta hola, eta pentsaien eben beroketan eriela hotza. Eso zer eman ziola. Hori be, bai. Ja. Bai, da Mikel Laboa da, bakarra, agian adostasun zabala egon daiteken eskolaren estatu bat merazu dela, edo... Iztako? Ez? Ondo ikusi dago, ez? Bai, nik uste baiet, eskel eskuin, goiti beiti... Bai, sorotan bele muan pinimat. Gutxi entzun ditu kritikatzen baten bat, bai, baina justo gertuko egia zelako kritikatzen zuen. Bakizu. Distantzia gero eta gehiago hartuta, bakarrik ikusten duzu zabaltzen dana. Baina ja gertu da kasunean beste goza batzuk ikusten ezki oso jendeari, ez? Anizuei esala, ez? Estatu bat merezi duzue, baina bueno. Eta... Zeinak gehiago, izarriko da nik. Aukeratu tazkar, venga, ja. Aldu proposamen bat, Mikel Laboari. Jaurlatxirlara proposamen bat, ez? Enun jarriko zeben, antiguon edo nun, bai, ez? Zeinana, Mikelena? Mikelena. Hola, boina, txapela sartuta bekaineta daño. Bai, noski, bai, atxeraka, hola. Rollo, bai. Edo Mikel Laboa txapela baten barruan sartuta, ez? Hori da, surfeatzen. Surfin Laboa. Surfin Laboa. Justo antigo azkenengo lekua, behan estatu bat jarri behar dela. Zatik, antigoko peñak ezagutzen du Mikel Laboa, eta orduan da, gente horrek eduko du seguramente rechazo gehien. Jende zarra, bai. Baina gehien aia hila hongo da, orduan, pues. Ja, bai, jentia hil egiten da. Eta gainera, azkena egin ziotena, zentsuatu zioten. Bai? Zer? Murala. Bere karetarekin. Justo... Ondela 3 urte, hola. Nuria López Ereño bizien herrian?
Han ere bai, guk egin un kopia eta ja, ere bai. Baina jatorrizkoa Donostin zan. Bai? Bai. Así que ez dakit, estatu bat agian gehiagizkatzea da. Eta beha etzan hil Euskararen egunian edola. Egisa da. Dios! Edo egun bat berandu edo lehena, abendu hasieran hil zan. Euskararen alde hil zan. Hori ez da kasualitatea, Ez. Hori ezaten nuen, lehen sinkronizidea rollo. Beitu? Bai. Eta seguramente egunez pasatuko zen. 27 urtekin hil ziren beste musikari hauedanak, bezala. Amy Winehouse, Kurt Cobain... Zela zauzu? Alde sardu... Zela zauzu, agarra esan berez? Kurt Cobain. Kurt Cobain. Kurt. Ez da Kurt, bagitzelan. Ez da Kurt. Kurt? Tipo Kurto? Ez da git. Bai, Nire Kurt Cobain ezaten hori maia. Kurt Cobain, baina dena jarraian. Azkar. Kurko. Eta nola ditzen, bueno, hori gero. Sid Vicious hogeta batekin, ez da sartzen hogeta sartzen. Eta Eskorbutoko Josu eta Juan Mabe ez dira sartzen behan dutxo. Gainera talde horretan agertzeko jankia esan behar duzu edo ingelesa. Vale. Ez ezaguna. Bengoa, santurtzikoak baldimazara, no, zoaz. Hor sartzeko. Ja. Por cierto, musika gaudela utzi da zue, porque ya ikusten nahi naiz. Nik ezagutzen dut Eskorbutoko movida dana bizi zan hemen tipo bat, eta biziri da buena. Bai, zea. Bai. Hori esinezkoa. Nola? Ez badago baten bat, bai. Ezagun bat, eta egon zala Josu Eskorbuto eta hue danakin... Kaina batzuk hartzen? Kaina baino geisha hau, herri joten eta hola. A ver, gaztia. Utzi da zue zarraren egiten. Zeust, baina... Hone izan da. Karlistadatan ez zuen jotzen, Eskorbutok. Pero ondo izan zen, ez? Bai. Txane Eskorbutoko bateri jolearekin egonez, bizileago. Kainak hartzen? Kainak hartzen, ja nahiko, ne. Berezia da. Zu gertut ikusi oso, ez? Ja, ezin dozu idolatratu partena hori. Ez. Eta beste biak ere ez. Parte bat, bai. Parte bat guapa, oza. Eta, pues... Jende arrunta horregatik dia honak. Ja. Arrunta izatearen alde hon. Eta txar guztia. Jende arrunta animalitasunetik bastante gertuago dago divinitatetik baino. Horregatik da zaila idolatratzea. Bai, arrunta izateari utzi zidetenean sortu zitzaien arazoa, nik uste. Kaso hauetan. Hau pare bat pintza joan zitzaien pixkan, nire ustez. Bueno. Horrek azterketa sakona beharko lukea. Eta zu zein ezagutu duzu? Ez da famosua orduan ezin jote esan. Aldo zu esan? Ez. Nik hemen askotan aipaketa jente ez famosua. Isa. Xabi? Xabier Montoya. Xabier? Ez gainera ez da Isa. Xabat? Ez igual dau. Bai. Xibai? Xabier Astayuz. Ripekuak bakarri baterixea jolia. Hori be kasualidadea. Batez be baterixea jolia. Liberatzen dira? Bizirauten daue, bai. Bai, Beatlesekoa hilda hon dela gutxi, ez? Bai? Ez da hori. George Harrison esan hori? Ez dakit baina izan leke bai. Ja, ez que bateixia da pitima formalena moan ikustu. Karo, zerita dago eta... Bai, gente normalena bateixia dia. Ere guztien dagoena pixkat panorama osoa kanpotik bezala, ez? Ez dago perspektiba, en plan, bueno, hau da taldea, perspektiba gehiago dako. Baina badauz excepzioak, La Polla rekortzeko lehengo hiltzana, eta bakarra hildana, bai? bateixia izan zen. Hori zen? Bai, ensaio egun bat eukain, eta derbente etzian agerketan bateixia, eta normalean puntualena zen, eta bakitu eze pasautxakon. Ze? Hilin zala, joder. Ja, haixua. Ez eritura txarra zeskan. Zutagarrekoa. Zer? Zutagarrekoa. Hilden bakarra. Bateixia? Zutagarreko bateria, bai. Borsa. Zure argumentua gabitz... Beste bat, gatibukoa. Bateixia? Bai, ondela gutxi. Ez, bateria o bajua, ez, agian bajua da. Hilin zan? Bai. Betirako? Betiko. Bai. Bueno, ez da. Nik ez da gure hil. Nipe ez. Nik orain dik ez. Eta batzutan pentsatu izan dut, Bai. Bai, zuen izpentsau? Bai, suiziduan. Bai, Bai, bueno. Suiziduan ez, bai. Aien ekintzan bertan... Pentsau, ze igual... Ekintza ja pereza gehi ematen di, porque ya... Azuk esan duzu, sin más. Hilta... Hilta, karo, zer. Ja, que bajo. Karo, hiltzea da, jaia horretik sentitzen zenuna. Bai. Horretzen zarete, jaia horretik nola zan, roia. Ez, ni ez. Zu ez, ez? Horregatik. Memoria txarra dakatelako. Hori epikuro esatezun.
jaio horretiko... Ja, hemen dator filosofa dela, leporatzen, claro, titulatera du, eta guzer gara. Ja, uste hemen, aldozula erosen izan ipatu gola, de repente... Zezaten nuen, ba? Ez baldin badiogu bildurrerik jaio horretiko eserez izate horreri, baizako la zenturik hilosteko eserez horreri bildurra eukitzea. Ni adosa. Boa, nire guapea ados, Ez? Hombre, zatik, jaio aurretiko eserezak etorkizun batukan, bizitza, baina... Bezenekien? Eneken, ez? Oin dela 2 milioi urte, ere hor zinan. Hor ez nintzen. Pero, claro, noiz azten da, noiz bukau ez ere. Bueno, noiz azten dan, bai. Bueno, ez, non bukatzen dan, bai. Jaiotzean. Bai, hori da. Bai, bueno, bai, a ver, es que nahi gustatzen zait asko gauza gusaintzea, ukitzea, bizitzea, triste egotea. Asko eskatzen duzu, Asko eskatzen duzu. Ni hoi jenteak inegon, irratzaio etorri, loin, ni gauza hori gustatzen zait. Eta de repente, eser, denpora guztia eser, eta betirako eser, hoize. Ostras, loitia esan duzula, loitia da bastante esereza. Baina, mestea gauza da, Jo, baina normalian ez da, mesten, ez? Ez dela, beti. Gauero? Beti. Beste gauza da, horitzia. Ja, jo, baina. Horregatik porroa gerreta. Por cierto, Kamala Harrisek legalizatu nahi du. Bai? Porroak. Bueno, hori izan zuen. Kamala Harris. Kamala ez da gasolindegitan musika kasetea saltzen zituztenian hor top 1 zan taldea, Bestea. Ez da? Kamela, bai, ez? Bai, ez hori ez, ni bestea, politikaria, bueno, da tipa bat, ustatu bat. Agian zure gainetik jarriko dena. Zein irtengo da zuen ustez? Arien nire gainetik jarrikoa? Bai. Eta oingoz? Lizarra bakarrik ez, Kamala Harrisek ere... Eta oingoz parez pare gaude? O ni gainetik nago, ose? Ez dakit, orain porroa legalizatzaren kontu honekin, agian ere basiko ditu, ez? Snoop Doggy Dogg eta oie boska emango diete, berari, Jo, eta nun dago Sanders? Sanders. Egin zioten meme hori aurki baten eserita, eta ja ez dago. Osona. Sanders. Jimmy ez. Joe, ez. Jimmy Sanders. Jimmy Sanders. Bueno, erakutsi zioten horatea, eta venga, aitona, segi, aurrera, hemen... Noski baietza aitona. Eskerretik nahi zula, eskerretik larrialdeko irtera, segi hor. Hostia, pasatu ditugu gai oso asko, ez? Oso asko. Bastante onak, Oso asko. Nien ez goratzen. Bai, berioetzaren ez dugu bildu, Zuzen ezen nuen esan, baina horregatu zaigu. Ez, nik ez. Zuk ja epikuruen esan duzu, ez? Bai. Zu epikuro zalea za, ose? Bai, bastante. Hor Marsek inoen lana, ez? Epikuroen inguruen. Bai, ez da bit. Bai, behan lehenengotako lanetako bat, unibertsitateko tesina o doktoretza horrei hori, epikuroen inguruko izan zen ustut. Begira. Epikuro. Zezami nomen. Nik sinkronizidade dakot. Kontatzeko. Zeinekin? Bastante potentea. Oinala gutxi arte bizarra izan dutez. Bai. Eta... Ala jaina. Bastante bizarra handia izan. Eta hor tipa batekin jokin nuen movida amoan, beak esan zidan, nekatuta nago, siesta egiten, no? Bastatuz nirekin siesta egitea. Eta, zan testu inguru baten. Zuek imaginatu testu inguru bat. Bai. Imaginatu testu ingurua? Bueno. Bai, testu inguru baten. Osa, ez zuek imaginatu testu ingurua. Eta bale, horren fanginen, siesta egitea bezala, ez? Behan kotxea. Eta... Kotxera? Bai, behan kotxea. Behan kotxoia jarrita. Amigo. Eta horren nik esan nion, a ber, gauzat. Bueno, nik pentsatzen nuen eufemismoa zela, Osa, eta nik esan nion, a ber, nik oso gustora emango nixuke muxu. Baina, gauza dagoen bezala bastante zaila ikusten dut. Eta beak esan zidan, bai, eske bastante zaila dago. Bizarregatik. Ja. Bizarra zan oztopo nagusia. Bai, bizarra zan oztopo nagusia. Bizarra zan oztopo nagusia, eta zuen gauzak zuzen esateko... Hori anti-oztopoa zen, hori oso ondo koordenatzen ginen. Emango nizuke. Bai, hola. Nekauta nago eta siestein berdet. Nahi zu lagundu ni nola zurrun gaiten duan ikustera? Txikito? Literalki nabil, horrela izan zen. Eta... orduan, zela kriston ulia neukan, baina kriston ulia bezala. Kriston, Ni neukan, denpoan nebien, horrazten bezala, oza, musu eman al izateko. A ber, posibilidade zen. Goraka? Ez aldamenetara, oza, rollo, hola. Eta, bai, eta hor, konprobatu nuen, bizarra eta sexua kontuz. Ja. Ez dira kompatibliak. Bizarra eta hilea, oroar, bizarra eta hilea kompatiblea dira. Baina hile kantitate... Claro. Zela? Hile kantitate, kasu honetan, hilea ezen arazoa. Hile kantitatea ezen arazoa. Horren hilea dako zu. Kantitatea baino gehiago, luzera.
Eta kantitatea bai. Hori. Bueno, kantitatea eta luzera, bai. Bai, bueno. Kantitate bera gutxora, da, kasu orain. Baina, metro erdi gutxiagokin. Bai. Bai, hori ez da gitzuek esperientzia dakotzuen bizarra. Marxek ze esaten zuen, ondaz, esango zuen zerbait, ez? Ja, Marx, bueno, ipatu izan du, pixka ligoitxoa zen, ez? Ez da git, nahiz da bizarra izan. Bai, agresiar klasiko guztiak. Ez? Denak irudikatzen ditugu bizarrakin. Bai. Eta horiek asko pentsatzen zuten, Estatus bat zeukatenak. Talibanak bai. Talibanak bai. Horiek ez dute siesta egiten. Horreko, ez da hoi aiken siesta. Opio hartzen dago eta kriston siestorriak. Eta kriston siestorrak eta aina poemak idazten dago. Poemak, talibanak. Hori hau etentzun da. Opio hartzen dago, siesta eta poemak. Habitu. Eta gero igual pare bat fusilamentu. Ja, merezita. Claro, horrek mogain arte ondo zi joan, Eta orduan, ze? Ez, imanik ez dagoat esperientziarik peña bizardunarekin liatzen taula, baina beste baten tokian jartzen naiz, eta ikusten dut komplikatu bat dela izan. Orduan ze, basi, saiatu ginela liatzen, por cierto. Saiatu? Bai, eta ez gomen lortu. Ez egon murik, Ez izan. Eta musurik gabeko bizitza? Bueno, ja. Bai, bueno, sin más. Ja, musua, guztekin xatzu, musu zaleak zarete? Ni amorte. Zuez? Bai, mingainakin edo barik? Danetik. Seme mingainakin ez. Bai. Ez da guztu gaizki ikusita gola, Bai. Dalai Lamak igual, ez? Osa, Beiana bai. Beiana. Bai, Bai, hori bai. Lehenengo dago muxua, evoluzioa da. Gero muxua mingainarekin. Gero urrengo evoluzioa da mingainarekin. Baina ez muxua. Euskal Herrian aurrena da pizkarrean kolpe bat, ez? Ja. Ez? Bai. Bueno, segun ze generoan artean, Igual genero batzutakoak hori ez du hainbeste praktika. Bai, neska ez. Ez? Ez? Igual, bai, Ostikoak? Ostiko. Ez dut uste, ez? Mi eskerra behor gero dauzela muga fisikoak, Mingainan luziago izan balitze edo, barruraino edo, bez? Bueno. Ez luke eukiko mugarik. Lehenengo pikotxua, gero musu sakona, gero mingaina barruraino, eta gero... Ja, baina hori ez da leku guztietan iguala, Ez? Hori da guk eraik eduguna, Bai, kodigoa diferentia dira, ez? Bai. Baina musu ez da universala? Hauakin? Bai. Zu antropologia ikasi duzula asignatura batzutan. Ez nik antropo eukine. Nik esango nuke, ez bada universala, ia universala. Bai. Hori balik. Beraz, ez da universala. Por cierto. A ver, inuiten az dugu esango hemen, porque segurazki gezurra da, agian, da guzti. Ja, bai ez? Zudurrakin, eta hori. Ostra, ez da, ni de palo ez da izango universala. Baina... Ja, erzela izango universala zemen ez duen. Baina ez zela ez duten. Aguak imusu ematen. Beto zudurrana. Ez. Claro, ala joaten zara eta norbaiti musu eman, eta kolonialista, zekina, seguro. Hori da, igual, baina estereotipo bat, igual, zudurrana, inuitena. Itxura guztia daka. Ja. Itxura guztia daka. Baina, auskalo. Ez dakit. Ni Argentinan bizi eta gero, han bizi ginen euskaldunak eguna etortzean, saiatu ginen, bueno, bik, han hiru musu ematute, baina masiboki. Imaginatu, baskari batera zoazela daude 20 baskaltzen, rollo militarra. Bat, bideriru, eta bukatutakoan, esertzen zara. Ai, bala. Oin, egin hori sardotegian. Saiatu ginen, Saiatu ginen pizka, bai. Bueno, bideriru o bat, askotan bat. Tokubura ez du importa. Denek ez duten hiru ematen. Hori da, nahiko arrazoi Argentina ez joateko bizitzea, Ez, ondo dago, porque jende guztiako egiten dunean, zu erraz integratzen gara. Gutxi dakagunok, gutxi jasotzen dugunok, porque kalean zenbat musu ematen dituzuzuk. Familia eta lagun gertukoak kenduta. Zero. Hombre, gunean musu batzuk jasotzea hola. Roia da, beste batzuk kontrako entzun diate bai, Nik ez dakago hori korrek niri musu emateko. Hori eskubide bada. Oso musu formalak dira, nahi guztain txat musu informalak. Ja. Hori ere bai. Hau de batzuk hori inbar dutenean, eitutela, tipo burua jirau,
baina lepo. Bai, Inoiz eso eta belarrixan beti emutizatzen. Bai, eta bukatzen zu, iaia, koska ematen belarrian katxarro honi. Ez zaizu tokatu, hola, kriston burukadak bezala? Musu? Egia, kodigo la kultural batzuk, kanpote ikusitia bastante absurduak diala. Osea, niri pasu hori, armenio batekin egon nintzen urteten, eta dako juria afaritan eta hola, txintxin itxeko, topa itxeko, baina igual afaria gotzeko 10 aldiz. Eta ja topa ezberdina, ez da gizu, en plan, igual batek, hola joten da, bere kopiak, eta, bueno, hau, aimarren gatik, bere katua kumiak euki dagoelako, jo kisi, holako... Beti berdinak idezun? Ez. Zer bestela... Eta ez tekit txaski zer esate zuten zer nuen ulertzen, baina... Baina ez tekit, afari bakoitzeko 10 topa, pues holako gauzak izan behar dira, Eta zu, Armenian egon zinen, hango familia batekin afaltzen? Ez, Bartzelonan egon nintzen. Armenia familia bate. Ez dago alden dire. Diaspora hundixa dakoi, Bartzelonan. System of a Down. Zer? Hori da, dakiten bakarra. Ez de armeniarrak. System of a Down? System of a Down. Ani bai estetiko gita urpegi eta oso rarua. Eta erreak eta gauzak, ez? Ja, hori bai, bizarrasko eta oso ekialde. Bai, ostia izan leke. Bai, oen piztu... Ez que ni sistema fondo ikusi eta kantante ikusi eta... Tipoi, ni betzen estatu batu horre izango zela, baina estatu batu horre izateko dako zehose... Zehose difen, ez da baka horretik izango. Nik uste baiet. States. Eta hortik aurrera, Armeniari buruzko nire... Bai, ez baina hori Euskal Herria karritxa, gure ze tradizio do oitura alda izan ridikuloa kanpotik ikusitza. Erridikuloa? Bai. Ni erridikuloa hitza ez, baina noa zoazte esatea bai. Janarekin. Bastante gertua, eh? Janarekin. Zela janarekin? Ipar Irlandan tarte batez egon ginenean, batzuk etxe berean bizi ziren euskaldun batzuk eta hangoak. Bai. Eta zian etxe berean bizi zirenez, pues, venga, alokairoz aparte, pues, bakoitzak, 200 pavo edo ez dakizen bat, jateko. Ja. Claro, bigarren asterako irlandesek esan zuten, gu ja konpontzen gara gu bakarrik. Zati? Gabe jaten zeudelako, baskaldu, afaldu, edo norbaitekin geratu eta zeitezu. Venga, afari bat egingo du ez dakiz eta guizatzen ze afaldu, parrandara goaz. Zin behar du orain afari batera, ez zitzen sartzen buruan. Karo, dirutza jonte zitzen, eta listo, baina hauek jate dute de kulo. Ja, bai. Bizan chips, hori ja ez da gongo, eta fish hori ere, ja desagertuta izango dute, baina hori eta edo zer gauza horrela daude gehienak. Eta, bueno, oiturak. Janarekiko hemengo gain dosi hau ez da normala. Kanpoan Italian agian jamitiko jendea aztea izketan janariaz eta ikusten dizu zoriontasuna eta hain betea eta uno leitezu eta eski honek begietan distira hori bestetan hain bestez dut inoiz topatu baina gero jakintza hola tipo ez oitura ez dakize ja neko kolonizauta gaude ez neko standar da ose zer, gu eurak gu Egia, igual, txikiteua bastante absurdua ikusten da kanpotik, Bai? Ez? Nik izatuten leku danak ekenduta Euskal Herrixe, igual. Bai? Igual, joran urteteko eta leku batera fan finkoa, eta bertan pasau gaba osua, edo asko jota bi lekutan egotu zara. Bai, da mitiko. Gaba bakoitzean. Ez Euskal Herrixe mura, zabali dozen taberratan da, tipa sekesarela. Ja, eta hori absurdu ikusten da? Absurdua edo ezberdina bintzat, ez? Asko absurda. Arrokan egon nintzen Madrid, hori bai da absurdua, iria bera. Madrid absurdua? Hori da, bueno. Oste hori izan leket beste titulo gaurko irratzaioana. Bai, Madrid absurdua da. Baina han, bukatzen da, egizten da ez daki zer, eta horrengo taberna juteko hartu duzu metroa ordu erdi, han dagolako irekita ez daki zer. Hori bai da absurdua. Bai, zea, Baina zurdua da iria, bera. Hori da atentatu ekologiko, ekonomiko, sozial eta kulturala, bere horretan. Malasaina eta... Malasaina da, pues oize, Donostiko alde zarra 20 urte barru. Pijoteo, progre... Ja, postureo asko. Postureo asko. Eta garestia, eta esketena garestia da. Zatarra. Zatarra dela, zatarra da. Baina goiti bera. Da barakaldo handi bat. Opa, barakaldo. Barakaldo zakarra da, Ez. Hori askoz, eske 8-10 barakaldo batera dauden.
Eta garestiago, eta... San Blasen, eta... Ez, bueno, lavapiés ez daka. Joder. Baina, zu jota kontrolau jozo Madrid? Jota kontrolau, ez? Lavapiés barakaldo baina politxoa da. Bai, bueno, taberna da delako. Hor dago Pablo Iglesiasen... Bai, kaka enun. Zer? Tabernia. Hori ingenun, sartu ginen, hainbeste jende segonez. Taberna badako? Bai. Garibaldi, oso. Bean tabernia? Bai. Bera, por supuesto, ez du, ez da edalontzi bat ere garbituko. Burgues txiki bada, Pablo Iglesias? Hombre, zuk bere kasoploia lortzen duzunean, gero itzengo dugu, bakoitzan ondagoen. Burguesa ez dakit, baina dakantxozakin, gu baino, eskaloi bat gorago badago, eta lehen, ja, empleatua, ez, horrek lan gutxi egiten dut, nortan. Antzekatena popillo bat, horrek lotuta pixkat, errejorena oso fuertea, Oso fuertea, tia, oso fuertea. Ni oin anteu naiz autobusen. Ez esan. Bokotxean. Izarrak esplikazte. Oso... Batzutan envidia diote. Kevin. Porque hortik ez dakiz zer onatea dan. Hori beste bada. Niego nintzen behin oso gertu bere gandik. Etorri zan oinatira urtezarretan. Abenduan 31 baten. Hotel baten loin, eta pinpin, jendiakin arraskixak atera, eta... Jendiak osau, eta... Bai, laguna eman komun, asko, beren eskalgun oia, laguna da. Zu laguna? Espaldi ikusia, bai, katalana. Bai, zure laguna da? Bueno, laguna ez, baina, bueno, bere txean egon da. Rita maestre? Ez, kupekoa. Vale, orduan ez du, por si acaso esgat sartuko tema hontan, ez? Bai. Amorte? Bueno, amorte, pues ya esan den guztia eta gero ez dugu esango, inork esan ez duni, porque... Mamma mia. Gauza asko zandea? Ia esan, claro, morbosoa da, politika, eskerretik, baina egia esan, koska bat gehiago, rollo polemiko, publiko, morboso hori, nik ez dakit maia hortako beste bat, la manada izan zen, claro, dena zan hola, baina honekin... Zenbat egun doa hau aktibo? 6. Azte bete bai, hola, ez dakit. 6 egun hola? 6. Geixo, azte bete bai. Bai, bueno, baina enguru guztian. Hain martza, Valentzian entera usara ze pasau dan. Bai. Ez que, enteatzen nahi ze baina. Errejon postuko zan, Valentziako batik. Ja, horretako bengotan, Joder. Bai. Bai, movida, txua. Baina, bueno, ez dakit, denetako mandu. Esan gai honetaz hitz egitea, edo iritzia ematea, afiu. Horko hastian justo, egon ginen oinatiko bandakoak, musika bandakoak, Valentzian uoldia gondan leku inguruan egon ginen. Eta zan sekarral bat, siku-siku. Sekarral? Ja, ez. Sekarral euskera zela, xikutea da. Ja, ez. Hori da, dakigun gauza bakarra, ziurra. Ze mobi, Hore bai, Ze mobi. Oine, justo etorri horretik egon gara Eroskiko tabernan, nita izar, eta horregoen telebista. Eta telebistan jartzen hogan. Oraindik garajetan, jentea aurkitzen ari direla, hilda! Ai. Betirako. Eta beraien harimak, baldin badaukate, ez dakin unango diren. Euskalo. Jasan Nasralarekin batera, non baiten. Eta ez badaukate harimarik ondion okerrago, imaginatu. Ez bez betirako. Non dira bilatzen. Bai. Bideo guapo da, Bai? Bai. Ikusi dozu hor kamioneruana reskatu da guina. Kamioneroa. Bai, famosua ja, kamioneroa reskata guine behin. Eta kamioia zan Mercadonako, eta zentzura guina huen Mercadona. Pisalatu, eta hori. Bai. Ni gehien gustatu zaidana da, makineta bat hor badagola, urez gainezka dagoen errepide baten bati begira eta kotxe batan erdian geratu dela eta hor dago, nano, mira que movia, nano, bera. Venga, abanoa. Juten da eta normala denez. Biterdian ere gatzen da, primo, que me he quedado aquí. Hola, esaten. Eta gero horrengo bidean agertzen da, bera, posposi, venga, eramaten hautela ja arrastratzen, eta hola. Eta eruditu zait, zein utila esaren,
Osea, baina ze jatorra. Da grazia eman dio. Bizitzaren horrean jarrera hori izan nahiko nuke. Kriston mobia eta zetu, pues hartuko naiz, hemen dago da, pues hartuko naiz. Eta gero, pues jateako naute, doingo bezala. Bera, posposita kriston aletasunak indio. Hori bai. Eta gero beste hau, orain dela gutxik usuet, tipa bat, bere 200 metro karratuko patio pribatu hori, pistina, eta guztia, eta behitu gola dena superdramatikoa, kristona, eta hori da, behitu dena dago goztoz, bete, eta pistina pizka zikindu zaigu hemen, eta okerrena esan da hor dakaguna gure Mateo, jolastu badin gai numea, saskibaloiaren kanasta eta erorin dela, eta gaizua. Eso, ez dago laguntzarik, familiarentzako. Eukitxea, baserri kanpuan edo txalet kanpuan basketeko zea bat, kanastatxo bat, da pijua. Ja da tiro bat belaunean, ez? Bai, eta oso gauza pijua. Bai, zati. Dalako. Objetiboki da? Bai. Bakarri libratzen dira. Ixe objetiboki. Paretan edo nonbaiten txintxilikatzen dutenak, zatitxo hori. Igual. Bai, ez tipo baserri kanpoetan da, hola. Baina oso rollo pijua da. Bai. Eizu, pues 52 minutu dara matzagula eta... Bueno. Hasi da? Oin ez hildu gara 3 segundu, agian pentsatzeko zertaz itzen genuen, baina, bueno, lehun da, ez? Ni sinkronizia da gura nuen kontau, baina gura nuen kontako. Bai, sinkronizitatu. Bai. Ni bitu Madrietik eta edoan gaza on bakarrenetakoa, da, zube bazen ekiten... Por cierto, copyright emango diot, Ruben Sánchez Gasteizko tuner horik onena eman zidan hau. Bere simpletasuna batik asko gustatu zait. Olentzero eta San Ferminen kanta? Olentzero eta San Fermin? Bai. Ez? 1 de enero, 2 de febrero, entendimentuz jantzia, bartarratzia... Iguala diala? Mira. Iguala da. Ja, bata besteiko pixo inatzen. Ai, que fuerte. Bestia bateri, baina, bueno. Ese koño, eta ez gaintea goinarte. Hoize zen nionik. Gero bitu dut interneten, eta bai, batzu jabetu ziren, eta horregatik dago lako bideo bat, eta hola, eta tipo berak hartu zula, ez dakin nondi, balontzerorako, eta gero beste batek hartu zio, hola, balabin, balabun. Me esan dut, ostra, ze herri inutia gara. Ez gala jabetu hortaz. Nire karpen kulturala gaurkoz. Joder, bastante potentia. Ni xokian geratu naiz. Bai, eskerrak zure karpeni... Eskerrak, gabe. Euskal Herria aurrea urtengoa. Gabe, a ver, nola guazen. Bai. Hori, Iruñan bakizu egin dauea eskalerian. Urtarria batian afaria, otzaia bian afaria, martxoa 3an afaria, pirilla 4an afaria, eta... Jende hona da. Otzaia 7an. Ikusten, afaria, afaldu, jan. La eskalera. Nesta egiazko helburua, bueno, batzuen egiazko helburua da, kriston afaia egin. Baina beste atzuna izango da... Zuizena edo, afarixa edo erana, gerokoa. Bilak. Bilak, ja. Erana. Zuzene afari gabe? Bai. Afaixak aldau, segun zemat afaio zunta, hostia hor... Astuna, ez? Erizu kontrolatu aldozu, ez? Ez. Ja. Hor ja baldin badu disponible. Hor ja teatzen da Euskaldun zena, bai. Hor disponible baldin badu materiala... Gara, eta ordaindu... Ordaindu gaina, oso gaina ordaindu. Ordaindu eta baldin bada ja... Dena jamber. Dena jamber, eta perra, eta... Programa hasi du pertxeta borrotxen kantu egin arimen gaua, osela da, arimen gaua. Autoanimatzeko pertxeta borrotxe, behitu non gauden. Eta akorda honez pirrutxekin, akorda egizarei? Bai, buruzoia zen. Zintzen hori? Bai, pirrutx. Ez. Sartu Googleen, da punki bat, ez? Da pirritxu baina punkixa. Bai. Lehenengo pirritxe egon zana, pirrutx. Ez, baina pirritxu bera duen. Ez. Pirrutxu eta porrotxo. Badak izin da. Bai, punki. Bizida. Punkixa, bai. Zan estilo kiki moko eta flash, baina gaztetan. Bai, horretzen naiz. Zan buruzoia moan eta atzetik gulia daukan, ez? Ez zugan krestia. Ez.
Eukan zan buruzoi. Bueno, ni buruan dakatena, gandorra ez? Ni bakizen, ni euran fanan nintzen, eta ni garai hori bizi zanoen. Piurrutxena? Bai. Nik horrixa, bai. Paiazo asko lehen nitzeukain alopesia eta horregun ja, danak Turkiara fandia edo. Balik, Lehen nitzeuken modan paiazo hori buruzoia bezala eta eskina eta beldurra ematen duen paiazotan. Gaur egia ez? Ez. Ez. Ez paiazo bat buruzoia. Hori ja desartzen nahi da. Normala da, ese peluka horrek bildurra muten egin. Bai. Eta irripa refortatu hori... Bai, eske ja, no, esan filma, It, esan? Horre ja, guri iruditeria papatik hartzea gero izun horrek. Bueno, haizu. Eta segituen txirri mirri eta txirriton ziala kiski miski eta kaskamelon. Hasieran? Oso garrita zaude, Bai? Bai, aman garaikoak. Bai, eta gero aldatu nien izena? Bai, gero txirri... Eskaza zan aurreko... Kiski eta miski ondo dago. Kiski eta miski. Bai. Kiski miski eta kaskamelon. Oin bum bat dau paiasuekin, Bai? Bai, dau porrotx, gero horren derivatua potx. Bai, talontx. Eta zok esan dut, beste bat dala, pontx. Pontx. Bat barakaldoko. Agian hori da, Laguna. Ez que dau bat barakaldon da eustat iparralden. Osa, bi pontx uste da. Bi pontx. Eki aldeko pontx eta mende baldeko. Joder, Ez que herriko sormenak ez du mugarik, Paiazo izan nahi eta biek pontx. Nola, joder. Bai. Bueno, agur orduan. Ja? Gaur gaina kotxean etorri gara, ez daku denborarik, ez daku prisarik. Ez que zu, za, esperti atzenengo minututan meloi bat. Bai. Zu, za, oso naza hortan, Bai. Ze meloi da gotzu prepatu? Melonera zara hortan. Bagotzu meloirik? Ba, ez bagotzu meloirik? Ez dugu, besterik? Lehen esaten zen un ordu bete zitzein ezula sexuaz eta bizarraz. Eta Kevinek... Ni hasi naiz, eta esto arrazoi osoa, 5 minutu. Nik hor neukan mamixa. Jode. Eta ni gatu naiz, bale, ba, bueno, zu ikusiko zua. Oso tema interesantia zen. Bai, bazekan ondik endredatu. Hombre, egisa etorkizunean programa gixo ongo diala, bai, ez? Berezik da. Ba, bueno, mendi bihazteta beste dakulako, gero horti bihazteta. Ai. Ze pasa usatzu ba? A ver. Txurrua guzti da zo. Barkatu. Txurru pertsonaia bada, ez? Bai. Beste flipao betako bat, ez? Etorri azaten behan antzakotela. Bueno. Txurrun hilia jarri xaue. Bai? Hilia horrazkera. Ja. Hola, pizkatatxetik belenatxua eta... Osa, gomina erabiliko balu txuloputana? Ez? Atzeaka, hola, pegaina... Hori ere, horrengo moldaira esango zan, ez? Txurruk aurrerako, etxos. Kau, ez que gauza bat. Etxos, aurrerako. Txurru oia da. Zatik gaur egun txurruk dako gaur egungo pinoa, moan. Ez dago gaur egun txurruk ia gaur eguneko... Ez dakit, bai. Vale, moza. Zuzera hor kontrolatzen duna ere mori, Igual gure entzuleri kontatu egin beharko dio zeinan txurru, jentia ez to... Bueno, dako zula, zarauzko zurlari baten ia. Hori baki, kebi nahi zen momentutik, hori ia jakineko da. Vale. Zaurratin ezkein. Bai. Bueno, ez dago meloirik orduan. Ja. Nik komentatu nahi nun, aurroken zagutu nun beste aita taman sekzio bat, aita tama ventrilokuak. Ezagutzen dituzue? Aita ama ventrilokuak, amak ikusi ditu nik, zuzenian, baina aitanen bat ere gango da. Zer? Betiko bi familia elkartzen direnean, eta elkar ezagutzen, ezagutu ez, elkar ezagutzen dute bi umeak klase berera joaten dielako. Ordan ez duk aita eta horren parean dakasun aita da ama, pues, sin más, ez? Eta orduan azten zara, besteekin itzegin nahian, edo zure alaba edo semearen ahotik. Vale. Eskat bai. Tipo, iraiaren superlaguna, ze poza, eman bezarkada bat. Vale. Lotxatu egin direla, esan superhandi egin zarela. Osa, zu sartzen zi purtzulotik semeari alabari hola, eta berak esan beharko liokena jatorri izateko beste aitatxaren amatxaren aurrean. Eta umeak, por supuesto, 40 segundo dietan, elkarri begiratzen nahikoa dakatela aiepa, ez euskaldun gisa. Ventrilokuak. Oso ridikulo asuntua. Bai, oso ridikuloa da. Eta hirugarren begirada batetik ni ala nengoen gimnasio, kiroldegi kanpoan begira hori, zen benetan merezi dugu gure estintzioa batzutan.
Porque dena da presio soziala. Ja. Zengozu beste, aurrean hor, orduan jartzen zumen, una botxa bezala, ez? Zu basaude... Ze handin, zaren, Basaude WhatsApp talderen batean, guraso WhatsApp. Jode. Bai. Zenbat? Bat. Batzu bai, Batzuk. eskola, pala, eskupelota, Bai. Dena da WhatsApp horrein. Ja. Dena koordinatzea da, hola, nik ez dakit lehengo WhatsAppismoa da gauza hiena horreko bizitan nola hoste koordinatzen ziren. Bai, aritzen eta arginen azpian... elkartuta. Bai, batzarrak egiten ziren. Egia da. Claro, batxarrismoa hor fuerte zegoen garaian, Bai, ez? garai hortan, no, esan bai. Ja, egia da. Claro. Ez dakizunean hor eskupilotan eran behar den kamiseta txuria eta plaka txuriak juntatzen ziren aritzan azpian, da zaten zena, ber. Ze koloretako. Ze kolore gaurko partidalako. Bai, hori da. Bai, zoran guatxapa. Galdetzen du batek eta gairatzen dute 20, eta zu jatitu zu 25 mezu. Bai. Oso praktikoa. Oso gomendagarri. Ni bakarrik horregatik ume batek karriko nuke mundura. Bai. Gomendio gisa. Ventriloquo naiteko? Ventriloquoare maia polita da. Bai. Batzuk itzegin eta baita bizi dira, ez? Umen bitartez. Bai, porritz eta porrotzen bideoklipetan agertzen diren guraso. Edo igual zuk nahi izan zeben izatean, gura zeben izatea balet dantzari bat, eta punto egin dozu alabia baleten, eta horako gauzak. Bai. Zu burutu ez dituzun ametxak. Hori. Burutzeko? Bai. Bitartekari bat. Bai. Bai, nekazua pixkatu galola. Galola. Zuraita nahi zuen izan, Kevin? Ez baina, ne gurasoak baserri bilabilizian, eta ez zuten lortu, eta tan nik... Eta zu lortu. Zeharka, eta lortu. Eta musturretan eman dizu. Oin ze, daka baserria, Nahi izan zuten ongi bizi, eta bizeme izan zituzten, eta orduan ez zuten lortu, orduan, kao nila, nik ez ditut. Hori, zai bizeme. Bueno, I don't know. Bai, hola xe. Bueno, a ver, ez que hemen norbait jarri behar ditu mugak. Izar, ez da gai, zu mugagatzen ez zagona, ez? Bastante lehen hori biliga komentatzen. Hemen ez dago geirik. Zure fuertia ez da muga jartzea. Asin fuertia ez da muga jartzea. Zure fuertia, a ver. Zumeekin bai. Bai? Bai. Ja, baina... Hasieran Montessori, orain ostika. Bai? Bum! Ja. Bueno, eta nizela oso ona naizen, agur. Kanta jarriko dugu, hori bai. Agindu diet. Zan diet, gaur jarriko izo, banderandu giren amaieran. Jarri gauzat esaten bukatzeko. Ikusten ez dakik. Ja, borabiltzeko. Zakiu amaitzen. Pirrutx, gugan bego. Oso ondo. Venga, oso eskarri giasko. Getaiko taldearen kanta bat videoklipa egin dutela, oto guapoa. Bitu. La ruta del Juan Sebastián Elcano a través del Atlántico tiene un hondo y alto sentido espiritual. Por primera vez, bajo el signo del yugo y las flechas, los caballeros guardias marinas, recientemente incorporados a la invicta Armada Española, visitarán las naciones de nuestra fe, de nuestra raza y de nuestro idioma.
fina y graciosa silueta, con las velas tendidas al viento,